Euskalgintzak deituta manifestazioa antolatu dute biharko Baionan. Euskarari trabarik ez azterketak euskaraz, euskarak bizi behar du izenburupean iraganen den mobilizazioaren bidez, baliabide gehiago eskatuko dituzte hizkuntza politikarako. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan bihar Baionan iraganenen manifestazioa aipatuko digun Nerea Olaso lankideak, eta horretaz gain ostirala izan da asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Baso euskaraz aldarrikatzeko txirrindola martxa egiten ari dira Seaskako 3. hainbat ikasle, Bordeletik Baionarat. 4 etapa guztira bizikletaldia deitu dioten ekimena, apirilaren 18an hasi zutena eta 22an amaituko dena. Izan ere, brebeta euskaraz egin ahal izatea lortu da borroka luze baten ondorioz, eta hemendik 3 urtera egin beharko duten Basorako borrokatzen hasteko garaia dela diote. Brebeta ukandugu euskaraz, baina hori ez da ino segur beste urteetan nola segituko dela. Beraz, bai guk aurten xantza bat dugu, eta nahi dugu segitu helduren urteentzat, eta baita ere basoa euskaraz pasatzeko. Azken etapak apirilaren 22an Euskal Konfederazioak deituriko azterketak euskaraz eta euskalgintza aurrera aldarrikatzeko manifestazio nazionalarekin bat eginen du. Baso euskaraz pasatzeko eskubidea eta euskalgintzako elkartentzat baliabide egokiak aldarrikatzeaz gain, hautetsi eta erakunde publikoei ardurak dituztela oroitarazi nahi dizki Euskal Konfederazioak manifestazioarekin. Baso euskaraz pasatzeko eskubidea baina ez dute elebidun sailekoek ukanen. Euskara geroan hezkuntza publikoko sail elebiduneko irakasleek salatu berri dute, euskara ikasteko kondizio txarrak nahitara ematen direla baliabiderik gabe, eta aurten ikasleen zertifikazio helburuak kolegio amaieran B2tik B1era jaitsi dutela, eta beraz ez dagoela euskalduntzeko helbururik. Hizkuntza politika berria asmatu eta horretarako gizartean dauden elementu positiboak baliatu behar direla diote Konfederaziotik, hots belaunaldi gazteenengan gertatzen ari diren seinale baikorrak, herritarren iritzia euskararen erabilera sustatzarekiko aldekoa dela gehien bat, eta egunez egun euskararen transmisioaren eta erabileraren alde ari diren eta urtez urte gehiago diren elkarteen lana. Bizi duten prekarietatea salatu eta baliabideak exigitzeko aldarria izanen da apirilaren 22an. Euskalgintzak eta euskararen aldeko munduak emanen duen edo main gainean pausatuko duen galdera nagusia da zer egiten dugu, zer egina izanen den, zer instituzioek nola erantzunen duten karrikak eranen duenari. Zenta karrikak eraiten duena gehitzen da jadanik eragileek eraiten dutenari. Eta gehitzen da inkesta soziolinguistikoak erakusten dituen emaitzeri. Apirilako 22a larun badalekin bokalera arribatuko gira bizikletekin. Emitatzen zaituztegu gurekin azken kilometroak egiten Zemar plazatik lauak egiten. Mugerrek panel fotovoltaikoak ezarri ditu Eliza Berri auzoko elkarteen etxean autokontsumo elektrikoa sustatzeko xedez. Orotara 74 plaka ezarri dituzte Enedis enpresarekin elkarlanean. Ez du herri osoko autokontsumo ahalbidetuko, baina bai, hainbat eraikin publikotan. L'avantage, c'est que ça va alimenter aussi d'autres Beste eraikin batzuk ere elikatuko ditu, eskola, kantina, zentro teknikoa eta ezkerpare eta besteak beste dio auzapezak. C'est quand même quelque chose d'extrêmement intéressant. Estimazioen arabera 20 eta 40 bitartean izanen da autokontsumoa. Les factures d'énergie ont explosé puisque fakturak ikaragarri emendatu zaizkigu, eta hau aterabide bata. Effectivement, un producteur et plusieurs consommateurs. Ekoizle bat eta hainbat kontsumitzaile hori da sistema honen logika. Ordu erdiro kontrolatuko dugu kontsumoa eta horren baitan banatuko dugu. Au même endroit, il y a de la production et de la consommation. Lehen herria da departamentuan pausu ematen, baina herri ez harago ari dira horrelako ekimenekin beste eraikin batzuetan, besteak beste berriki, Estia ingeniari eskolan. Et on est au cœur de la transition énergétique, comme le réseau électrique est au cœur de la transition énergétique. Elektrizitate enpresa gisa zerbitzu publiko gara eta trantsizio energetikoan gauzak errazteko lanean ari gara diote herriko etxeekin eta partikularrekin.
Ikusentzuleoko ostirala da, beraz asteburuari begira jartzeko momentua heldu zaigu eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu eta lehenengo plana Aitorrek proposatuko digu. Bai, Sibirora emango zaituztet, maskaredetara, udaberria iritsi da, alergikoek nabarituko zenuten ni bezala, eta urtarrilaren 15 hasi ziren maskaradak bihar apirilaren 22an bukatuko dira. Maule Letxarreko gazteak guztira 15 emanaldi eman dituzte, bihar emango dute 15garrena, eta azkena, eta 4 hilabetetan zehar asteburuz Zuberoako 13 herri bixetetu dituzte hiriburuko gazteek. Lehena eta azkena, usadio duen bezala, esan dugun bezala, Maulen bertan hiriburuan gogoratu goizean barrikadak izango direla, 9:30 bueltan, inauteria dira eta beraz improvisazioa beti da. Eta arratsaldean 3:00 goiti, maskaradak 3 bat orenez, pitxu, gorri eta beltzak, eta azkain maskaradarako lehenengoan izan zuten bezala, badirudi euria izango dutela maskaraderentzat kalte, baina espero dezagun behintzat, alergikoentzat mesede izango dela, baina inauterietan, eguraldia ez da itzaki, beraz, azken aukera aurtengo maskaradez gozatzeko Maulen hiriburuan bertan, libre. Bikain eta biharko ere beste hitzordu bat, Baionan kantuz taldeak 26 urte betetze ditu eta ekitaldi berezia antolatu du Baionan. Baionan kantuzen urtebetetzeak bat eginen du Baionako ikastorek antolatutako bestarekin. Ekitaldia goizeko 11etan hasiko da eta Logan Zikiroa proposatu ondotik, arratsaldeko 3etan Baionan kantuzek saio berezia proposatuko du. Eta informazio gehiago eskuratu daiteke Baionan kantuzen webgunean eta beste hitzordu baten berri ere emango digu Nereak. Bai, ez da asteburuan, astean zar izango da, asteazken goizean etxeko txikierentzat Pontxe Pailazoa saran izango da bere jaioterrian beraz, goizeko 10etan eskola publikoan, sail elebidun publikoaren 40 urteak ospatzeko antolatutako ikuskizuna izango da. Pontxe Pailazoak badaramatza urte batzuk jada pailazo lanetan, iparraldean euskaraz ari den bakarra da, eta oso maitatua da, duela gutxi ere Herri Urratsen 40. urteurrenaren eta Pirritx Porrotx eta Marimototxen 35. urteurrenaren bestan ikusi genuen ere. Joanes Etxebeste da Pontxe Pailazoa, 12 urterekin sortu zuen pertsonaia, baina azken urteetan ezagun eginda batez ere goazen telesailari esker, Ibaien pertsonaia egin duelako eta bilanak eustartzen ikusi dugu, hemen Etxepare Lizeoan ere ikusten dugu tarteka, esan bezala Pontxe Pailazoa saran goizeko 10etan asteazkenean. Ikusentzuleok hauxe izan da guztia, gu igandean itzuliko gara astekariarekin eta bitartean utziko zaituztegu Baionan kantuzen kantu eder honekin.